Egunon, bazen behin zaleok, ze moduz zaudete? Aizue, apirilean gaude, eta apirilean tearen hilabetea da. Eta zuek aldetuko diozue zuen buruei zer den tea, ezta? Ba, autismoaren trastornoa. Eta horrekin batera, ipuina ekarri digu gure liburu magikoak. Entzun nahi duzue? Ba, zabaldu belarriak, ze ointxe bertan, ilargiaren bidea. Gaurko ipuinean, maitagarriak eta iratxoak daude. Ipuin honetan bi maitagarri ziren, bata Kandela eta bestea Makarena. Makarenak pilo bat egiten zuen berba, baina Kandelak normalean ez zuen ezer esaten. Eta Makarenari gustatuko litzaioke bere aizpak maite zaitut esatea. Baina Kandelak inoiz ez zuen esaten. Izan ere, ez zuen berbarik egiten. Bueno, oso gutxitan egiten zuen berba. Ai, esan zuen Makarenak. Ilargi maitea. Mesede bat eskatu nahi nizuke. Nahiko nuke nire aizpak maite zaitut esatea. Ilargiak esnatu eta holantze esan zion. Makarena, eskatzen dozun deseoa benetan gertatzeko, joan behar dozu ilargiaren bidetik. Tori, hauxe da mapa. Eta ara heltzen zarenean, Tori, hemen daukazu puzle bat osatzeko bi pieza. Bi pieza hauekin eta maparekin joan behar duzue ilargiraren basora, eta han jakingo dozue zer egin. Bitartean, herriko beste leku batean, Ramon zegoen. Ramon iratxo bat zen. Iratxo oso jakintxua, baina denek esaten zioten. Ramon iratxoa, eskualde osoko jakintxuena. Denek abesten zioten Ramoneri abesti hori. Baina egia zen Ramonek beti dena zekiela, eta ez hori bakarrik. Dena zekien eta ez zekiena jakin beharra zeukan, dena galdetzen zuen, eta horrezegaitik beti zegoen lagunak bilatzen, ze inork ez zuen nahi berarekin jolastu. Ai, igeltxo maitea, nigaz jolastuko zara? Ez, krak, inolaz ere ez, krak. Eta alde egiten zuen. Txoritxo, nigaz jolastuko dozu? Ez, pio. Eta beti bakarrik egon beharra zeukan. Gau horretan, Ramonek ilargiari begira eta holan esan zion. Ilargitxo, nire nahia betetzea nahiko nuke. Ez ote ditut lagunak topatuko? Eta ilargiak gozo holan esan zion. Ramon iratxoa, begira, hementxe daukazu puzlearen zati bat, eta hementxe daukazu ilargiaren basora joateko mapa. Joan zaitez, ara, han topatuko dozu bilatzen zaudena. Eta Ramon ara abiatu zen. Handik ez oso urrun, beste maitagarri bat bizi zen. Maitagarri hori, musuen maitagarria zen. Musuak ematen zituen bai, baina, inoiz ez zegoen geldirik, ara eta hona saltoka korrika beti mugitzen. Baina eskolara joan behar zenean,
musuen maitagarria, esan lanak egin dituzu? Nik, bai, hemen dauka nire otxara, gaztaz beteta. Zure otxara, gaztaz beteta, eta non dago hori? Mentxe. Bai, hor zure otxara dago, baina eta gaztak non daude? Ez dit denborarik emon. Ez dizula denborarik emon? Bueno, bihar beste aukera bat izango duzu, baina mesedez, musuen maitagarria. Burua jarri eta gauzak bukatu behingoz. Eta musuen maitagarriak ilargiari eskatu zion. Ilargi, ilargitxo, bete ezazu nire naia. Ai, ez naiz izango beste ume guztiak bezala, eta ezin izango ote nuke gauzak behar ditudanean bukatu? Ai, besoen maitagarria esan zion ilargiak. Tori, hau, puzzlea egiteko pieza bat da. Eta hemen daukazu, ilargiaren basoa topatzeko mapa. Joan zaitez, eta han beteko dira zure desioak. Aizue, eta berabe bai, ibiltzen joan zen. Hasi ziren lehenak, Makarena eta Kandela. Hasi baino lehen, margostu behar izan zuten nora joaten ziren. Ze bestela, Kandela, pixka bat arraro sentituko zen. Orduan hasi ziren ibiltzen, eta ibiltzen, bapatean mutil bat topatu zuten zuhaitz baten adarrera igota. Baina zuk, zer egiten duzu hor? Txoriaren atzetik etorri naiz eta hemen nago, ezin naizela bajatu. Ai ama, nahi duzu laguntzea? Bai, mesedez lagundu, baina izu. Zure aizpak ez du berbarik egiten? Ez, nire aizpak ez du berbarik egiten. Baina eta zergaitik ez du berbarik egiten? Aizu, dana galdetu behar duzuzuk? Oi, parkatu banago berriro ere. Ez, parkatu ez utzi. Ez dut berriro galdetuko. Bueno, tira, lagunduko dizugu. Eta bion artean lagundu zuten Ramon han zegoela. Eta hirurok batera ibiltzen jarraitu zuten. Ibiltzen zeudela bapatean haize bolada batek ekarri zuen musuen maitagarria. Eta haize boladak musuen maitagarria Ramonen gainera ekarri zuen eta hartu zuten kriston kolpea. Ai, baina zu nor zara? Ni musuen maitagarria parkatu handik eta honan enbiltzan eta bapatean haize boladak eraman nau. Bueno, lasai, baina hurrengo baten kontuz ibili. Bai, nora zoazte? Gugoaz! Ilargiaren basora. Eta ni baita ere. Aizue, eta laurok batera joatea erabaki zuten. Handik gutxira topatu zuten erreka handi bat. Bi aizpak ez zuten arazorik izan. Hasi ziren jarraian igeri egiten, igeri. Musuen maitagarria be, egaz joan zan. Baina hantxe gelditu zen Ramon nahiko lotsatuta. Ramon, baina zer gertatzen zaizu? Ez zuen aitortu nahi, baina beldurra ematen zion uretara sartzea. Ez baitzakien igeri egiten. Ez dakit igeri egiten. Lasai, Ramon, esan zuen musuen maitagarria. Nik eramango zaitut. Benetan, eramango nauzu? Noski! Maitagarriak Ramon hartu eta
egaz egiten gurutzatu zuen. Bitartean, bi aizpak tiki beste aldera heldu ziren. Eta Laurok elkarrekin batera aurrera egin zuten. Aurrera eta aurrera eta aurrera eta aurrera. Aizue, bapatean konturatu ziren, mugitzen zen arearen gainean zeudela. Eta, ene, bi aizpak etzekiten nola irten. Ai ama, zelan irtengo gara hemendik, zelan irtengo gara. Baina Ramon eta Muxuen maitagarria kate bat egin zuten, bata besteari helduta, eta bata besteari helduta, bat, bi, hiru, eta laguntza eman zioten, atera egin zuten. Ai, eskerrik asko! Bai, Laurok batera egiten badugu, posiblea da esan zuten. Eta besarkada bat emanez, jarraitu zuten aurrera. Eta aurrera, eta aurrera, eta aurrera. Bapatean, kobazulo batean sartu ziren. Ai, Muxuen maitagarriari beldurra ematen zion, ilunetan egotea. Ai. Lasai, esan zuen Ramonek, ez kezkatu, begira, hementxe daukat sua egiteko, eta sua egin zuen. Eta sua egiterakoan, dana argiztu zen. Etorri, elkartu niri eta Laurok batera zeharkatuko dugu kobazulo iluna eta aurrera, kobazulo ilunetik irten ziren. Jupi! Esaten zuten, Laurok batera, indartsuenak gara, holan lortuko dugu edonora joaten. Baina bapatean... Bron! Ai! Kandelari beldurra ematen zion. Ai, niri beldurra ematen dit. Aizue. Ramoneri bururatu zitzaion. Aizue, ze iruditzen zaizue, makillak hartzen baditugu eta egiten badugu etxetxo bat izango balitz bezala eta hor sartuko gara, ekaitza pasatu arte sartuko gara eta Muxuen maitagarriari ideia bikaina iruditu zitzaion eta gainera berak egingo zuela esan zuen. Bai, nik egingo dut etxetxo hori eta laster hasi zen makillak hartzen eta topatzen zituen gauza guztiak hartzen. Eta elkartzen, etxe polit bat lortu zuen. Danok sartu ziren han azpian, ekaitza pasatzen zen bitartean. Ai, gure kandelari beldurra ematen zion. Aizue, baina ekaitza pasatu zenean, Laurok prezeuden ilargiaren basoa topatzeko. Ilargiaren basora heldu ziren. Polita zen, ederra, han ilargia ikusten zen. Baina, aizue, ez zen ezer gertatzen. Eta orain, zer egin behar dugu? Ilargitxo! Esan, zer egin behar dugu orain? Zer gertatzen zaizue? Ba, esan diguzu, ona heltzerakoan gure desioak beteko zirela, baina ez da ezer gertatu. Erabili dituzue nik emandako puzleko fitxak? Aizue, Kandela oso ona zen puzleak egiten eta Kandelak oso ona zenez puzleak egiten segundu batzuetan piezak elkartu. Eta elkartu bezain pronto, hortzadarra irten zen puzletik. Harrigarria, zein ederra. Bai, baina gure desioak ez dira bete. Nola ez, esan zuen ilargiak, ziur zaudete ez direla bete. Zuk, Ramon, 3 lagun lortu dituzu. Zuk, Muxuen maitagarria,
lortu duzu ekaitzatik salbatzeko? Lortu duzu etxea egitea garaiz gainera, eta zuek Kandela eta Makarena. Sarritan esaten diozue elkarri maite duzuela, baina sentimenduak beti ez dira hitzetan esan behar. Batzutan, bakarrik gauza bat egin behar da, sentimendu bat emateko. Aizue, Makarena isil-isil zegoela, dena entzun zuela, bere ahizparengana joan zen eta besarkatu egin zuen, astiro. Eta Kandelak holan esan zion, ai, Makarena, nik be bai, maite zaitut. Batek hitzekin eta besteak besarkatuz, baina sentimenduak dira. Eta era asko daude sentimenduak besteoi erakusteko. Gau horretan, Laurok lortu zuten bere nahiak betetzea eta handik aurrera lagunak izan ziren betirako eta besteon sentimenduak eta behar izanak errespetatuz. Gustatu zaizue ipuina? Aizue, badakizue, hemendik aurrera, berba egiten ez badakigu ere, gure sentimenduak erakutsi alditugu. Bai, ze hori da egin behar duguna. Danok zoriontsuak izatea eta danok gizartearen barruan egotea. Gustatu zaizue? Badakizue, hementxe larunbatero Oizmendi telebistan ikusten dugu elkar. Eta ipuina nahi baduzue, eskatu eta liburu magikoari esango diogu zuen ipuina bilatzeko. Mila musu, agur! Bizkaiko Foru Aldundiak babestutako hedabidea.